Buruari utzi ezinik ikusi dena txikituta dagoela. Aurpegira barregiten ibiliko baritzaizkizu bezala.
gaizkia besterik ez dela nik sortzen. Batitarik hasia dio gorrotota mendeku bat, bihotzari ez da karkiola ezen. Denak du zentzua galdu ez gara errespetatuak izan, humillatu gaituzte. Baina momentu honetan bihotza gogortzeak ez da karkitezen. Ez da lenda bizikoz, betiko itxi aukera, erakutsia dago, zehazmo dauden zuretzat. Galdu genuen denbora, ezurrezko kontaketa, sinetsi ez esaten. Ez omen da gure egitekoa, gure izena garbitze hori. Ez omen da gure egitekoa, gure izena garbitze hori. Itxi betiko aukerak asmoa zuganda, harrapaturik era ez zaitezen diseinatu dutenean. Harrapaturik era ez zaitezen diseinatu duten hortan. Senta zaitezen perikoz. Ego Amerikan jakinduriaren itxei sinetsi diedanean. Hemendik ontorrein hurbildu naiz berriro, maite dudan bakea. Usaintzen zaituen bitartean, joku bera bere barnean. Gaur posandia dauka, ardura kezka joan da, hartu dadin utziko, kartzela. Nire bizitzak ez dauka preziorik zerorez, askoz gehiago balio du. Gutxiko beretzaren truke. Txaperatu gintuzte, anestesiatu duta medikatu, infernoa alusinazio ditulata.
Lasaitasunian oinarrituta ez eskertu sekula Gaslaita eta errefortzu intermitentearen onura psikologikoa Ta sinistru guztia Euren mesedetara unkatuak izan garelako Hau da gure gia Kaleak genituen bete Etxeko semea Gune garbate Gertakarien kronologia Saiesgarri den guztia Borondate hori denean Bizirik mantentzen gaituen, bestela esaidazu nola jasen, egunerokoa. Guri ere gertatzek irukela Biareagotu besterik egin etzenean Ta eskubide guztiak zapuztuta Lasaitasuna beti kontatua Inork etxuen zigurtatzen bizirik ateratzerik zegoenik Bizirik itzuliet ziren guztioientzat Gehiegi utzi genion txikitasunean Daipamenik ez da egin hamarkada osoan Tradizioak bertan berri
gaixotzen duta Pinaren irla ontara Da hemendik urrundu nazala Urteak dira guztia amaitu zela Heldu nahi nuke ulermen alegeren bidera La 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 Ulermen alegeren bidera Nekatu nintzen Asko eman da ezer ez jasotzen La faltsukeri guzti hortan Ia desagertu nintzen Ia desagertu nintzen Gaurko euskaldunok, gure aitasun ileskorren oroipenean bildu gara hemen, gure legea gorde nahi dugula erakusteko. Zerrota bizi, argi eta eguzkizea. Gaurko euskaldunok, gure aitasun ileskorren oroipenean bildu gara hemen, gure legea gorde nahi dugula erakusteko. Erronkariera, zaraitzuera, bizarralea eta tutera Nigan zaude urruntasunean, alaitzen naizu bat naizenean Katea Antonio Pestilla, inoiz errezak
gizon aurrera txutxi. Gomartzen dugu lekukoa, miserianen aurka indartzekoa. Kontakizun baten arabera, hotza eta juntasuna baino ez zegoen, zurik ez zegoenean, irauteko lanean, diraute. Adutxi sortzailea, date bari, aitik ezua. Adutxi nakabe, ama madurra. Pertsona wirrarika Sierra Madre Jaliscoko mendilerroan Sierra Madre Jaliscoko, Mexikoko mendilerroa wirrarika artelan ezberdinetako kolore simbolo eta pertsonaiak euren mitologiaren lekuko dira. Wirrarika Maitasuna, ez ezagunen artien
2024ko ekaina nahi nizuke oroitarazi bidaiari ginen hainbat geldiune ginez begirada nekatura du aipagarri kolorea galdurik zuten kaletan barna gure arimarentzako argiturria hau da txikiturik dago ez jakintasunez ederturiko itxukeria txikiturik dago ez jakintasunez ederturiko itxukeria eguzkiak agintzen duen eremuen luzapen pausoak motel zeuden ta esnatzen ari egunaren zama gurekin oheratu zen pausoak motel zeuden ta esnatzen ari oroimena lausotuta banekien olako zerbait zela trabatzen duena aurrera egiteko saiakera ulertzen du gertatu da zentu hartzen guztia hauaren irudia bihurtzen gaitu egunaldia monstro izugarria espetxeko sarraia itxia iragana hautsia da edertasun gupidagabe batek saiatuko dira itotzen iragana berri idazten gertatutakoa faltsutzen iragana berri idazten gertatutakoa faltsutzen saiatuko dira itotzen edertasun gupidagabe baten
Mehatxuaren garaian afare resumak itxasoa zeukan baita Gazteizta Donostia. Bizkaira heltzen zen bere kostaldera, artean orain Bilbo fundatu zegoela. Bera gogoratzeko arran hobetza duen izkutuarekin, Twitteran dagoera jarri, garai horren adierazgarri, orduen musulman judu eta kristau. Herri berako herriontan, beraitak ere monumentua dauka, kasuentan bera du antzoiak intxua, ikusi nahi ez gero bizitatu atarrabian.